Miñan. Hirugarren partea. Bigarren atala. Gu bi mutiko ginen etxean, ez hiru. Bi. Orain bakarra naiz. Bi arreba txiki ditut, eta ama. Baina amari ezin diot laguntzarik eskatu. Gizon batek egin dezakeena, emakumeak ezin du egin. Niri hola irakatsi zidaten. Eta egia aitortu behar dizut. Afrikan ez da gauza bera anaia edo arreba galtzea. Ez dut esaten tristura, esaten dut arrangura. Arrangura diodanean esan nahi dut ardura. Familia zure bizkarrean hartu beharraren ardura. Hori nik ongi dakit, alazan itsasoan ito den momentutik, ni bakarrik gelditu naizelako borrokarako. Orain, kondenatuta nago, beste asko bezala. Baina nire borrokalekua etzen hau. Etzen hau nire destinoa. Ez Libia, ez Europa. Nik kamioiak gidatuz bizi nahi nuen Konakritik Entzerekorera eta Entzerekoretik Konakrira. Eta lan horrekin nire familiari lagundu. Baina alazanek etxetik ihes egin zuen eta haren bila abiatu behar izan nuen. Aurkitu izan banu, eseriko nintzen alboan eta hitz egingo nion, luze. Sortu ginenetik eta gaur arte, berriro esplikatu gauzak, eta etorkizuna elkarrekin planifikatu. Hark nire hitzak jaso arte, ni naizelako gu bion artean zaharrena. Baina enuen joko, aitak nahiko zuken bezala, edo amak. Nik ez dut egun bakar batean ere anaia txiki hori jo. Aitak ni askotan. Baina nik enekien aitak bezala egiten, eta ama nirekin haserretzen zen. Orain zure eskua aitaren eskua da, esaten zidan. Zerbait ez badu ongi egiten, jo egin behar duzu, ikas dezan. Bai ama, makurtzen nintzen haren aurrean, baina gero enuen egiten. Bat, nire aitak gerriko luzea zuen, eta nik ez. Bi, nik enuen inor jotzeko indarrik. Eta hiru, nien naiz aita. Beraz, esertzen nintzen alazanen ondoan, eta hitz egiten nion, orain zuri hitz egiten ari naizen bezala. Eta aurkitu izan banu ere, hitz egingo nion beste behin. Hitz egin, bi begiekin. Hola hitzak ez dira erortzen.